Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Naritzen gara goxokiak aten, komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Asteburu amaituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa? Dutxatu behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa? Katarroa rapatu muki eta guzti, Doministikua egin taurrekua busti, edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa? Kuadrilla! Denetik dago! Neskak, mutilak, handiak, txikiak, argalak, gizenak! Ondo! Aizue, esan egia, zuek bizkaitarra zarete ez da? Seguru ez atera lekaitiokoak? Kontxo? Nongo ezatez garete ba? Lasarte, kontxo, herri misterio txua. Eta badakizu ezein den nire leloa ez da? Misterioa non, Juanita Antaran. Norbaitek, guztun anonimo idatzi dit. Ba, aldakizu nork idatzi duen. Jakinak! Nola jakingo duzuen nork idatzi duen anonimoa baldin bada. Eni. Ixo. Irakurri egingo dizuet. Juanita detektibe
estopitoa. Estop. Trikitraka trikitronen kontu misteriotsu eta larria daukagu eskuartean. Pelipek jaten du ikatza eta buruan dauka maratza. Estop. Sinatuta Mitxi Rekete stop. Aha! Gutuna ez da anonimoa. Mitxik sinatu du. Ez da gutzen alduzuen, Mitxi? Oi, krimen izugarri bargitu barko dut. Misterioa non, Juanitan, taran. Hau onartezina da, ezin eskaitza. Ara, geltokiaren historio guztian ez du sekula halako baldarkeriarik ikusi, Ups, barkatu, kaixo, lasarte. Gaur oso azarren atorre, badakizu ezergatik? Ba, Pepitxo txoropitxo horrek, sekulako triskantza egin duelako. Ara, Peliperi ikatza bota berrian, harria jaurti dizkio. Eta noski, orain, gure tren gaixua tripako minez dago. Ai, Pepitxo. Makinari lerdoa, tentela, traketxa, eta inkompetentea. Hau ez da horrela geratuko, Santa Madonna, norrari da niri buruz porrostaka, Norrari da nire kontra gaizki esaka, Galdera bat egin dut. Maitane, porka miseria, bambina segurola. Eman arpegia koldarrori. Hemen dago, iritsi da. Pepone Carotone! Zora Pepone Carotone! Trikitrakako kapoa! Nina izora intrenento tipo nagusia! Buonasera, bambina segurola. Errespetu pixka bat, favorez. Bestela Anastasia urduri jarriko da. Eta orduan istripu bat gerta daiteke. Listo, bake santuan egongo arazkenean. Gezurra, Anastasiak ez du oraindik bere azken hitza esan! Armak arriskotsuak dira, hobe daude isilik. Ara, tazu gainera, gazter patetikoa izango zinake, Pepitxo txotxolone, ekarri zozketak utxa, hori eta benetan ongi egiten dakizuna, melontzio. Mira, ez dakit ze gertatu den, baina argi dago gaurre Lasarte, gangsterrez beteta daukagula! Tira, Felipe, sendatzen saiatuko gara, horretarako ikatzen amar diogu, eta ikazkina behar ditugu, noski. Ikus dezagun talde gorrian nor dugun. Ja ba... Zein dan lehenengoa? Igone González! Haupa, Igone, arratsaldeon, zer moduz? Ondo, Felipe, sendatzen saiatuko zea? Bai, ikatzasko sartuko dituz, ezta? Bai. Ederki ba, ia bigarrengoa zein dugun. Talde gorria osatzeko. Beste lehiakide bat. Barbara Duarte! Kaixo, Barbara, ze moduz talde? Ondo, animatuta? Bai, ederki bat, talde gorria ezagutzen dugu. Eta orain, talde urdineko lagunen izelak ezagutzeko txanda da. Ara, hemen dut lehenengoa. Datorrela Nerea Barriuso. Arratsaldeon, Nerea. Arratsaldeon. Bizikleta eramateko asmoz? Bai. Oso ondo. Horrela behar dugu. Intentzioz beteriko jendea. Eta ara, talde urdineko bigarren partaidea. Usue Agirre!
Joxue. Kaixo. Kaixo, neska laukotea daukagu gaur zer iruditzen. Ondo. Ondo, primeran, finarituko dira bai talde urdineko neskak, eta bai talde urdineko, talde gorriko, barkatu. Hori, kontu zebili, orain ikatzaren bilagoaz, pixka bat entrenatu, eta tinta baten itzuliko gara, gero arte, agur! Guazen! Nor naiz? Ea, eta nola da nere leloa? Misterioa non, Juanita, antaran? Esan egia, ikusi alduzue mitxi gaizkile inguruan? Orain, iragarri bat idatzi dit egunkarian. Iso, irakurri egingo dizuet. Juanita detektibea, stop. Australopithecus galanta zara. Korapiloa askatzeko egin kasu guk agindutakoari. Sorginek daukate baratza eta zuk ardien kakatza. Stop. Sinatuta Mitxi super mega stop. Hain bala, zuek ulertze alduzue zerbait. Kriminal horrek ederki dominatzen ditu kodigo sekretuak, baina laizter harrapatuko du. Taran, tan, tan! Kaixo eta errekete kaixo! Arratsaldeon guztioi! Arraskaleon! Mutriku! Ze, orain ere mokoloalena txorokeritan, hau lasarte duk motel, lasarte! Baina, hemengo gehienok, mutrikutar aurpegia xaukatek, Ea. Altza eskua mutrikutik etorri zareten guztiok. Altza eskuak mutrikutik etorri zareten guztiok. Beldurri gabe. Bela, txirri, hemen etzago bat ere mutrikutarrik? Tira, nik bada espada ere, mutrikutar guztiak agurtu nahi ditiat, Ni diplomatikoa bainaiz, oso diplomatikoa, Diplomatikoa ez, txoriburu diplomatua izi, mirri. Txiribiton rekadista! Zer? Sinatu egin berdiat? Tira. Ederki, ik sinatu eta nik disfrutatu oparia erabat mirria noa duk. Entzun duk, mirri, entzun duk, irurontzat duk. Eta Paristik zetorre gure oparia. Ja, hau mauka! Ai ama, ez da posible. Txiribiton nastu egin naiz. Pakete honek ezin du guretzat izan, ezin du izan. Ezetz? Ez? Ik espadu nahi nik gustura hartuko diat, Aizak, aita izan nahi baldin baduk, aurrera, ik euk ikusi. Mirri, aita izatekotan, aita santua! Mirri lehenengoa, eta bakarra, bestela hor konpon. Mirri, begira. Babolio! Pailazoen arteko eskontzak debekatuta xaudek. Legez kanpokoa dituk.
Txiribiton, nahastu egin naiz. Pakete hau, hemen paketean barren dagoen aurtxoak ezindik hemen egon, zera, hospitaleko maternitatera eraman beharko duk. Aurtxoak amatxo bat eta aitatxo bat beharko du, ez da? Bai, noski? Zen artista gaitu, epa! Ez, gaizki esan duk, Mirri. Paristik natorren artista bat naiz, ni. Epa! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turuta nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Nor naiz? Ea, eta gogoratzen aldu zuen nire leloa? Misterioa non? Juanita Antaran! Kamuflatu egin naiz gaizkile harrapatzeko. Mary Poppins mozorra aukeratu dut. Izan ere, Mitxiorrak beste mezu sekretu bat bidali dit. Ixo, entzun. Ea. Juanita kikirriki inusentea. Stop! Txapuxeran galanta zara. Erdikulu egin nahi espaduzu, entzun gure asken mesua. Pelipek ez dauka izatza. Atzeko kutxan dago saltza. Stop! Jo, txiriton, harapatu ingo baitiztek. Sinatua, Mitxi. Stop.com. Aha! Eureka!
mezua deszifratu dut! Orain, kutxa bat aurkitu behar dut misterio argitzeko! Ea, kutxa? Ea, nun dagoen ba kutxa? Baina, Demontres, nun dago ba kutxa? Atzean? Txipi, edo donaz dalako hori atxelotu egingo dut. Kosta ala kosta. Misterioa non? Juanita Antaran. Ezagutuko ditugu. Lehenengoak Igone González izena du. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nungo azea, Igone? Lasartekoa. Lasartekoa. Aizu, ikastolan zein da zuretzako asignaturariko berena? Matematika. Matematika? Ja, frogatxo bat jarriko izut. Zen badira, 4:8. 4:8. Jesus, hau da, neska, azkarra eta fina, Ja, bigarrengo lehiakideak Barbara Duarte izena du, ezta? Barbara, bai? Bai, ederki ba. Aizu, zein da ikastolan gehien gustatzen zaizun asignatura? Euskera. Euskera, eta zuk handitan zitzen nahi duzu? Pelukeria. Pelukera? Ara, baziur nago pelukeria elegante bat montatuko duzula. Bazorte hon biei eta txaloak momentuz! Ederki eta hona hemen Pepone Karotone eta beren eska dotorea! Jaja, ezagutu ditzagun orduan, nordan eska ederrau? Nerea Barruso. Ondo, Nerea, konta eguzu zein den munduan gehien gustatzen zaizkizun gauzak. Animaliak. Animaliak, ondo, eta ze animali mota? Arrainak. Arrainak, ondo, urazpikoa zar orduan zu, ondo. Eta nor dugun eska ederrau? Uxua Agirre. Uxua Agirre? Bai. Ondo, aizu kirolaria zarela entzun dut, ze kirol gustatzen zaizu zuri? Piraguismoa. Piraguismoa, ondo, urtarra zu ere, eta nun egiten duzu piraguismoa? Asturiasen. Asturiasen, dotore, ondo. Ba, hor talde gorria, hemen talde urdina, eta datorrera, Felipe! Hementxe dago gure trena! Eazki ba, guazen gure lekoak hartzea, etorri? Igone, zurekin hasiko gara, bai? Beira, zure lekoa hementxe duzu, hartu, eta hasi nahi duzunean, haupa Igone! Venga! Iepa, animo eska! Ui, ba! Zerkia zitzea! Iepa! Animo Igone, jaba! Bi, primeran! Jabau! Iru! Osoki! Ui! Animo! Jaba! Epa! Lasai Igone! Ui! Eta ikurtezagun orain Barbarak zer egiten duen. Barbara! Bat bita hiru hasi! Iepa, bat! Barbara! Hori da, iepa! Animo, Barbara! Iepa! Iabau! Primeran! Animo, Barbara, lasai eta konzentratu! Iru! Bai! Iaba! Primeran! Iepa! Earki zabiltza, lasai! Iepa! Animo, Barbara! Iepa! Iabau! Bikai! Sei! Earki, Ederki, Barbara, primera ikusi azkenean, Ederki bat talde gorriak bukatu du, lasai eseri bankuan, deskantzatu eta ikustezagun orain talde gordinak zer egiten duen. Orain Nerea eta Uxueren txanda. Ja, Nerea leku hartu, hementxe duzu, eta hasi nahi duzunean! Venga! Iepa! Iaba! Primeran! Aupa Nerea! Iepa! Ui! Iaba! Bi! Primeran! Iru! Bikai! Iaba! Goitikot! Epa! Lasai Nerea! Go! Oso ongi! Sei! Iaba! Epa! Izar gehiagien! Zazpi! Eta! Ui! Zuta sartu! Zazpi, oso ondo! Zerko, bateria gaizki! Ja, Nerea, zu bukatu duzu, eta orain Uxueren txanda da, beraz Uxue, hartu lekua eta hasi nahi Venga, duzunean! Uxue, ui! Iepa! Haupa Uxue! Hauza, Ui! soian izka! Ba! Erki! Ui! Iaba!
Azarak beste 7, beraz guztira 11 puntu dira. Txalo baientzako! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, bai Usuek eta bai Nereak 7 ikatpusketa sartu dituzte, guztira 14, eta beraiek jokatuko dute gure final handia. Baina talde gorriak, mendira joateko motxila hauek irabazi dute, beraz zorionak gai ere bai, eta gu orain ikatz gehiagoren bilagoaz, eta ondoren final antolatzera, gero arte, agur! Hala, agur! Kontxo! Kukurruku! Doña Juanita bisitan etorri zaigu! Barkatu baino nien naiz Juanita detektibe, alaia, azkarra eta gaizkile guztien tormentua. Tira, Juanita, ez disimulatu, lasarte guztiak badaki, zu norzaren, ez da? Bale, bai, Juanita naiz, bai. Eta zu, pitxi zara, ez da? Pitxi? Ez, ni txirri naiz, txirri. Hori ba, txipi? Atxilotuta zaude, lotxagabea? Barkatu detektibe handere nioa, hemen gaizki ulertu badago. Ni naiz ez pitxi eta ez txipi. Ni txirri naiz, txirri! Aha! Zuzara mezu sekretuak bidali dizkidan kriminala, pirri! Hemen txedakat froga definitiboa. Juanita kukurruku zapaburua. Stop. Txirri, kanpora roxa baino, plastamariagoa zara. Stop. Barrez lehertzen ari gara. Ja, ai, jo. Sinatua, mok, agoizilik txiribiton. Sinatua mitxi. Stop eta tururu. Mitxi, ikusten? Mitxi jartzen du horre, eta ez txirri, eta ez pirri, eta ez tximi, eta ez pitxi, eta ez erre. Mitxi! Hau gau detektibe, tentela. Mortadelo Filemon, baina inusenteagoa. Krokodilo arriskutsuak. Hori izarete zuek. Eta zer dakizue, zera, mitxi misteriosu horri buruz zuek biok, Gure asken txantxa magistrala izan du gori. Mirri. Eta txiribiton. Argixagok, mitxi. Kokoriko detektibi horrek etziuk, usai ere hartu. Ba, gauza batetan arrazoi du, Gaizkile arriskutsu batzuk zarete. Gaizkile arriskutsuak, txoropito kriminalak. Bai. Gu gaizkileak, Bai. Eta txoropitoak, Bai. Eta kriminalak, Baita. Eta krokodiloak, Baitare. Eta isa, kategoriako igela, horixe. Igeldoko igela. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak.
gutxika txikiak dira, kolore berde argiak, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxika txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez, mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera, Ordea, zuhor eta ni hemen, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxika txikiak dira, kolore berde argiak, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxika txikiak dira, kolore berde argiak. Iepa launo! Ondo, final handia! Eta gure finalista lasartearrak prest. Lehenengoak Nerea Barriuso izena du. Animaliak asko gustatzen omen zaizkio. Animalietan batez ere kolore biziko arrainak aizue. Astebururo portaventurara joango litzatekela esan dit, eta bere ama eta aizpari hemendikan muxu handi bat bilatzen die. Txaloa beretzako! Oso ondo, eta ona hemen finaleko bigarren partaidea Uxue Agirre 9 urte eta Hernani Arra barkatu. Fideo zopa ikaragarri gustatzen omen zaio eta ikastolan euskera hitz egitea. Bueno, ikastolan eta ikastolatik kanpo baita ere. Eta Sintxanen fan amorratu omen da. Eta hori bai, bere gelako lagun guztiak agurtu nahi ditu. Beraz, txalo zaparra bat, neska jatorro nentzago. Eta orain, datorrela gure tren maitea. Felipe! Ara, trena hemen dagoela, finala egin argaitezke, ia ba! Nerea, zure txanda. Beraz, badakizia, lekuan nun daukazun, hasi nahi duzunean, haupa Nerea! Bat! Ja ba! Bi! Primeran! Hiru! Zortzi! Lau! Erkizia! Ja ba! Bost! Jesus, Nerea! Ondo izia, Sei! Primeran! Bi! Ja ba! Zazpi! Bitan! Ja ba! Zortzi! Jesus eska! Behatzi! Ja ba! Epa! Animo Nerea! Ama! Resta Aupa, bat ere Nerea! bezki Nerea! Txalo alerezako! Eta orain Uxueren txanda, beraz Uxue! Hartu Uxue, zure lekua! hartu tokia, Eta hasi nahi eta- duzunean! Ja ba! Taupa, Primeran! Uxue! Haupa Uxue! Bi, hace ongi! estiloa! Ai! Ui! Ja ba! Hiru! Primeran! Ai! Ui! Ja ba! Epa! Animo Uxue! Ai! Lasai, Epa! Lau! Ongi! Epa! Animo! Bost! Bost! Ja ba! Sei! Sartu Aupa, da! Uxue! Ederki! Sei guztira! Finala bukatu da! Goazen aurrera! Azken finala bukatu da. Nereak 10 sartu ditu eta Uxu berriz 6. Beraz, gure gaurko irabazlea Nerea dugu! Txaloa beretzako! Oso ondo! Ja baparian ditugun! Eta Uxue bigarren geratu da 6 ikazpusketa sartu dituelako, baina raketa ikaragarri polita hau eramango du gure oroigarri bezala, eta zuen txaloa! Eta Uxu berriz Hau 10 pareska. sartu ditu, bere punteria fina erakutsi dugu, eta noski txirrinda erabatzi du txaloa beretzako, eta gu jolastera goa. Gero arte agur! Agur! Goazen. Kokoteraino nago! Beti niri tokatzen zain misteriorik aldrebes eta okerrenak argitzea! Ez dago eskubiderik! Taran! Tan! Tan! Martxa honetan ez dut inoiz karrearik egingo! Detektibe arrunta izango naz! Kolombo baino despistatuagoa! Banoa lasartetik asko mejoratu behar dut eta... Agur! Agur!
nagusia. Banekiene! Bada ezpadan galdetu dut, zuek ere ni bezain azkarra zareten jakiteko. Agur! Aha! Haze kuadrilla! Denetik dago, neskak, mutilak, handiak, txikiak, argalak, gizenak, herri kompletoa da lasarte! Taran, tan, tan!
Egin den da sastarra. Jateko platano ustelak. Txiribiton, tximino potolon. Hau alda txirripi, ire Amazoniako paradisu hori. Ara, Mirri, eguna ondo hasteko, etzegok bidean bildutako, aurkitutako fruituak jatea bezalakorik. Adibidez, koko fresko hiek, Mirri. Belatz, txiribiton lagundu nasak. Zela? Nahiago diat barre busertu eta litxarra irendara joan. Mirri, Amazoniako selva oian erdian gaude eta hemen etzegok litxarreria dendarik. Honi, munduaren auspoa iten ziotek. Birika. Birika? Laster batean ingo ziuk eulitzar horrek, zirika. Pelaz nola kagulia. Gutxienez, kiloterri izango dik. Lasai. Mirri. Lasai. Bai, bi, daro! Join! Esan diat, moskitera beharrezkoa zela, Mirri, esan diat. Miskitera? Bai. Agoi, zirik buru gainan salabardoa daukaketa. Esploradorea baino gehiago, dukesa de alba ematen duketa. Tiraino horretan nahi gaitik, ai. Tira, lasai, Mirri eta Txiribiton. Protokoloa ondo jarraitzen badugu, ez zer gertatuko. Protokoloa? Bai. Nik esango diat nola gurtu behar dugun turista hori. Ale, Mirri, ez eta ez. Hona ez gatzuk borrokan egitera etorri. Euskal Herriko eta Amazoniako tribuak adiskidetzera etorri gatzuk. Hori da gure helburua. Eta tira, eta hiruretan ilustratuena ni naizenez, nik hitz egingo dut eta nik negoziatuko dut. Txiribiton baino beto espresatuko aiz hori bai seguru? Kaixo, adiskidea, egun on! Zirri, sentitzen dira, baina basapizte hori esnatzeko, zerbait kontundenteagoa esan beharko dugu. Kantatu? Akaso hori egingo diat, bai, ja.
Amazoniara joan nintzan, sentimorik gabe. Handik etorri nintzan maitia, boslumaren jabe. Txirri, sentitzen dira, baina eta estikak ez di funtzionatu. Utzi niri. Chocholo, mocholo, bondolo, bombolo. Kaixo adizkidea, ez egin kaso kolonialistak iskurdu noni. Gu Euskal Herritik gatoz eta zuekin bake eta anaitasun akordioak lortu nahi ditugu. Bondolo, bombolo, bimbo, chorizo, bimbo. Txiribiton entzun alduk, Hemen euskaltzaindiaren ordez, selba zaintzaindia sailkatek! Txorizo esan dik, txorizo, txorizo! Mirri, tira, protokoloaren bigarren fasea ekingo dugu. Konkista kulturala. Eizak eskubiderik, Jerolimori barreskari zaigu muturraren aurrean. Tia, hau isilik, jalaita txistua dioten, tia. Akabo! Maradona! Supermodiko konjurra ingo dizut. Mirrik esan du klip, ikimilik-ilik-lik. Egin barre orain, egin barre, egin. Pozongo mondongo, banala bilina. Txakurraren biolina. Tira, bukatu da. Orain, hirugarren fasea. Protokolaren hirugarren fasea. Txiribinano, gastronomia. Adizkide, gure borondate ona adierazteko Euskal Herriko jakirik goxoenetako bat ekarri dugu. Txipiroiak. Belsak. Bai, bel xamarrak, bai. Belsak. Beltzak asekaz. Belsak. Garri dago, Beltza ez zaiola bat ere guztiatzen, Txuriarekin probatu beharko diagu, Txirbiton, postrea! Ai, tira, bukatu dira gaiztakeriak eta metraietak geltoki honetan, naizue Pepillorekin zeri joitz egin dut, eta harrigarria balin badare, dena ulertu ditaizue, entzun arretaz! Aitu duzue? Pepillok Felipe konpondu eta garbitu du, bai, hemendik aurrera txintxo eta jatorra izango dela agindu dit.
bizitzaren bide zuzena jarraituko du, zuzenean. Ene bada, Jesus, Maria eta Jose tipu hau gutxinez obispo bihurtu zaigu? Josutxo ni bezalaxe, haur txikia zarazu, horregatik maite. Ave Maria Purísima, Pepillo! Hemendik aurrera, sorpepitia izango naiz. Edo zuk nahiago baduzu, Santa Pepita urkiolakoa. Amen. Dena den, zera ez alduzu zintzotasunaren eta zuzentasunaren bidea serio hartu. Neska, fedearen deiadarra izan da. Jaunaren erabakiak ulergaitzak izaten dira. Minus bobiskun. Oso musika ederra entzuten ari ginen, ez da? Baina hau egokia da, Hernaniko nire lagun monjakan hori gentzat. Baina orain hemen beste zerbait behar dugu, ez da? Zerbait martxoso eta potenteagoa. Alai, ezak! Horize! Altza Felipe! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naizta, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, nere bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, nere bizarrakin. Altza